Lauterdian hirugarren egin ostean eta binakakoan finalerdietan zela, 2008ko irailean pilota profesionaletik at geratu zen Unai Laso. Errespetu falta bat niri, pilotazaleari eta pilotari ez. Lasoz gain, Mari Ezkurrena, Eskiroz eta Viktor ere baikotik kanpo gelditu ziren. Afera hori eta beste aldarrikapen batzuk tarteko, baikoko pilotariek grebara jo zuten. Badakigu greba deialdiak bazterrak nahaztuko dituela, baina zoritxarrez enpresak bide hau hartzera behartu gaitu. Nik uste dut greba ez atzo, ez gaur, ez bihar, ez duela laguntzen gauzak konpontzeko, ez? Bien bitartean Unai Lasok afizionatuetan jokatuz sasoiari eta buruari eusten zion ahal bezala. Gustora gaude, gogo askoekin eta bueno. Grebak eta pisuzko pilotari batzuen bidartekari lanak fruitu eman zuten. Baikok kontratu eskaini zion Lasori. Pozik egindako kontratuakin ikusiko gara. Eta Nafarrak atzo urtebete egin zuen berriz ere debuta Leitzan. Ordundanik Lauterdiko, binakako eta buruz-buruko finalak jokatu ditu, eta bera da egungo banakako txapelduna. Bizitzala da, azkenean buelta asko emate dizu, eta hemen ikusten naiz, eta egia esan oso pozik.